Ia, baina gero gerra hostien, hemen herrien da, nik entzun dut egon ziela karlistak, ba, nazionalistan zera egon zela, eta tia maren jela gero ez dutxien uli bat... Ba, horrexen behorrek, horrek ez atxapa, tori bida, ba, arzulako, agarreko, da, arek ez atxet, zela berenak, behitu da, ezara gara Euskadi eskatuta. Da, hor duen erituen, ba, kastigu esan, barberiz da erudetik eta uli bati. Udaletxera eruben, tia Marengela eruben udaletxera. Orduen zan alkate Mateo naike, Mateo Zarra erosietzari zen, Ibergaikue. Da eruben udaletxera. Da udaletxien Martin Goikazpiko, barberu esan. Da Martin Goikazpiko eruben udaletxera, Uri bateko tia Marengela, eta Martin olako xotan tardiaz, ze tia Marengela lagun esalako. Hora oso kuik. Bai, da tia Marengela esan zala, Martin, ebai, ulioi, barri du urtengo txopeta. Eta azkenien ez dutzen, ebai? Ez dutzen, ebai azkenien. Ez dutzen, txillok, txillok. Ze, barberu egorak ez dutzen. Tardiaz.